sartuta abiada bizian eraman dituztenean. Hortza egiten zuen, bakarturik, ostikoka eta irenga irinik dituzten leizen zulo ilun hartan. Gutariko batzuentzat, kartzela ere etorri zen gero. Hotz handia baita ere, zazpi urte hauetakoa. Zuen guztion berotasunagatik izan ez balitz, Euskaltel gizarte zabal eta askotarikotik, gu gau bezalako herritar arrunten aldetik, erakunde sozialetatik, sindikatuetatik, alderdi politikoetatik, instituzioetatik, adierazi zaigu berotasunagatik izan ez balitz, honezkero gogortuta eundeke ahaztularen zoko beltzean. Horren ordez, aste honetan bertan, burua ondo goian dugula agertu gara Madrilgo Auzitegi Nazionalean. Ez gure gogoz. Duela zazpi urte bezala, gure borondatearen aurka, baina zuei esker, burua ondo altxaka dugula. Eta horrela, joan eta itzuliko gara urtarrilean zehar, ezarri diguten egutegiaren arabera. Zuei esker, burua ondo altxatuta. Mila esker! Akusatuen aurkian zigortzea eskatuko nuke. Ez dugu hori baina, gutariko bakoitza eta guztion absoluzioa baino gutxiago
Dizkideok amaitzeko. Egunkaria librea zelako itxi zuten. Egunkaria sortzeko libertatea hartu genuelako, zigurtu gaituzte 7 urte hauetan. Ez dadila berriz antzeko bide gabeketeari gerta. Euskaldunak